Aralar Udal Musika Eskolako kidea naiz. Jakin ezazue, aurten Bartzelonara goazela. Rhythmix jaialdian parte hartuko dugu. Hain zuzen ere, Europako musikari gazten jaialdian. Formamos parte de ASEMNA NAME, la Asociación de Escuelas de Música de Navarra, Nafarroako Musika Eskolen Elkartea. 33 centros educativos a lo largo de toda la geografía de Navarra, trabajando por un objetivo en común: educar y contribuir al desarrollo integral de las personas a través de la música y la danza. En el Festival Rhythmix actuaremos en representación de la asociación, dando a conocer la labor que llevamos a cabo día a día en nuestras escuelas. Nafarroako mendialdean gaude, Iruña eta Donostia arteko erdibidean. Garai batean plazaola trenak zeharkatzen zuen herrialde zoragarri batean. Egoitza Lekunberrin dugu eta Aralar Udal Musika Eskolako hezkuntza proiektua bertan zein inguruko udalerri eta baiaratara hedatzen da. 10 udaletxeen babesa ekonomikoa dugu eta Nafar Gobernuko diru laguntza jasotzen dugu baita ere. Eta orain utziko zaituztet, kontzertua aste ardoa eta.